Bueno, urte guztien ikasleak ingitu zen lanak, dagoz horre ikusgai, langune desberdinetan banatuta, dadin guztietako ikasleena, umeena eta helduena baita. Danetatik. Azkenian lehengo mailan sartzen diranean ikasleak teknikak irakasten dizkiegu, eta teknika bakoitzaren inguruan eurak aukeratu ditzakete euren proiektua aurrera eramatea. Hau da, plakekin igual kaja bat, baina teknika itxia da, baina gero eurek erabakitzen dute zer egiten duten teknika horrekin. Orduan, horregatik gauza desberdinak topa ditzakegu. Azkenian, bai, buztin kolore desberdinak erabiltzen dira, teknika desberdinak erabiltzen dira, bukaera desberdinak erabiltzen dira, eta, bueno, dana azkenian osotasunean eskolaren marka, bihurtu da. Bueno, urtero ikasle guztien artean proiektutxo bat egiten da, eta urten, hainbeste ikasleekin, mural erraldoi bat egiten zaigu, eta irtera kulturalen arira, irtera Guggenheim izan zen, da, June Crespo eta pop art erakusketa egon zen. Orduan, hor hartzen da beti inspirazioa, irtera hortatik. Orduan, Roy Lichtensteinen efektu, marrasteko erara egokitu da ikasgelaren irudia. Muraleko planoa, gitxi gora bera, ikasgela honen planoa da, laba ikusten da, fondo hau da.